Ariketaren lehenengo atala. Bete ezazu ondorengo taula. Horretarako, ireki GeoGebra fitxategia, mugitu angelua hauek lortu arte, eta eman erantzuna. Bigarren atala. Kontuan izan 30, 45 eta 60 graduko angeluen arrazoi trigonometrikoen taula hau. Balio zehatzak dira guzti hauek. Atal hau erabilita angelu hoiekin erlazionatuta dauden angelu guzti horien sin, kosin eta tangentea zeintzu diren eman behar dituzu. Horretarako angelu bakoitzea lotu hauetako batekin eta konparatu grafikoki angelu bakoitzaren datuak bere angelu erlazionatuaren datuekin. Adibide bat ikusiko dugu. Hemen daukagun angelua 210 graduko angelua da. Angelu hau lehenengo kuadranteko 30 graduko angeluarekin erlazionatuta egongo da. Eta 30 graduko angeluaren kosinoa hauxe da, justo distantzia honek markatzen duena. Eta sinoa 0,5, altuera honek markatzen duena. Eta tangentea vertikal honek markatzen duen altuera. Balio borobilduak ditugu hemen, ez daukagu balio zehatza. Baina 210 graduko angeluaren kosin, sin eta tangentarekin konparatuta, angelu honen kosino izango da puntu honen lehenengo koordenatuak markatzen duena. Honaino 0,87 baldin bazen, hau bere kontrako izango da, minus 0,87. Eta sinoa puntu honen bigarren koordenatua markatzen duen, hau da, altuera hau baina negatiboa, honen berdina baina negatiboa, beraz, minus 0,5. Eta angelu honen tangentea zein da? Mugitu den aldeak ez du mozten, vertikala, baina lusatuz gero bai mozten duela, eta ikusten dugu 210 graduko angeluaren tangentea eta 30 graduko angeluaren tangentea berdina direla. Borobilduta 0,58. Baina zuk emaitzak emango dituzu modu zehatzean, ez modu borobilduan. Beste adibide bat landuko dugu. 120 graduko angeluaren sin, kosin eta tangentea grafikoki nola kalkulatu, lehenengo kuadranteko 60 graduko angeluarekin konparatuko dugu. Angelu honen kosinoa, distantzia honek markatzen duena da 0,5, eta sinoa bigarren koordenatua, puntu honen bigarren koordenatua izango da, altuera honek markatzen duena, 0,87 gutxi gora bera. Beraz, 120 graduko angeluaren kosino eta sinoa da puntu honek markatzen dituen lehenengo koordenatua, 0,5 baldin bazen honaino, minus 0,5 markatuko du hemen, eta bigarren koordenatua, gutxi gora bera 0,87 baldin bazen, 120koaren sinoa ere 0,87 da gutxi gora bera, eta tangentea, 60koaren tangentea hor goian dagoen ebaki puntuaren lehenengo bigarren koordenatua da. Eta 120koarena, mugitu den aldeak ez du mozten 0 puntutik pasatzen den vertikala, baina lusatzen badugu bai mozten duela, eta hemengo ebaki puntuak adierazten du tangentea zein den. Zein da orduan 120 graduko angeluaren tangentea? Puntu honen bigarren koordenatua, minus 1,7 gutxi gora bera. Ikusten dugu, ez zoom eginda, ikusten dugu distantzia hau eta distantzia hau berdina direla. Baina distantzia hau parte negatiboan dago. Guk egin ditugun konparaketa grafikoak bezalakoak egingo dituzuzuk eta horrela beteko duzu ariketaren taula.